jaurtitzen dutenean. Arratsaldeon Etxauriko plazatik, bigarren plazaz plaza txapelketaren finala jokatuko da gaurkoan. 18 partida izan dira honen aurretik, 16 ligaxkako faseari zegozionak eta beste bi finalardi pasaden astean izan zirenak, eta 18 partida guzti horien ondoren maili barrokaletan Mendiburu sailkatu dira finalerako Gorriz eta Andrea Aldaregia eta Jera Iturriaga izango dituzte kontrario. Urdinez final orekatua espero dugu, eta noski ez dugu esan beharrik 22 izango da finala. Hementxe aurkeztu zen txapelketa eta hementxe bertan amaituko da Etxauriko plazan ibilbideariekin, eta hementxe bertan amaituko da. Finala astera doan. Aroa Agirre, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hasi da finala. Bi gazte, alde batetik, Maili eta Ane adinkideak dira, 16 urte ditu Mailik, Bergararra da, 17 urteko Uharteko Ane Mendiburu du lagun, eta aurkariak Andrea Aldaregia 29 urteko Latasarra eta 35 urteko Jera Iturriaga Leitzarra. Behar bada berezia, Jeraren kasua aurrelaria izan da, atzeleko kuadroetan jokatzen aritu behar izan duela txapelketa honetan, eta ez dakit da finalean nola moldatuko den. Bueno, finalia baldima oso zerratik handa, eta bai, ondo moldatzea atzian, Ezkerra eta eskuina bila segurua azka, eta aurrian da atzian, bueno, biletan ondo ibili da. Plaza txikia da, baina oso toki bildua, pilotan aritzea zain ikusteko ere, ostatuak eta tabernak ondoan, eta baita Etxauriko udaletxea bera ere, eta aitzakiarik ez dago, giro fresko xamarra, baina behin ondo berotuta aritu dira, ordu erdi inguruan hemen 4 pilotariak berotzen, eta ondo egongo dira lanari ekin diote, eta tanto gogor batekin, tanto luze batekin eman zaio hasiera partidari. Lehen tantoa urdinak egin dute, bat eta huts beraz Andrea eta Jeraren alde, minutu terdiko tanto luzea eta berotan sartzeko eta partidan ondo sartzeko egokia. Bai, nik uste gaina frontoi honetan tanto itia zela dela, esker pareta ez dakanez, eskerra botataren mingutxitea, ze eskuiz jartziak azu. Eta bueno, nik uste pazientziakin hartu berko bela bi bikotiek. Tanto luze jaztiete beraz, beldurrik euki beharko, lanak gogortuko zaizkie alde batetik eta bestetik eguraldiak errespetatzen duen, hasi behintzat ondo hasi gara, lehen bota du, tantatxoren bat edo beste, baina bukaera arte gutxienez eusten dion, eta txapelketa gaur ahalik eta ondoen amaitzen den hasieran. Hementxe hasi zen aurkezpenarekin uztailaren hasieran, eta 3 hilabete luzeren ondoren eta 18 herritan 18 partida jokatu eta gero gaurkoan izango da hementxe bertan finala, jada jokoan dagoena. Bigarren tantoa, momentuz atzelariak ikusi ditugu, Ane Mendiburuk huts egin duen arte, bigarren tantoa beraz, Andrea eta Jeraren alde 2 eta huts. Bikotea elkar animatzen hortxe ikusi duguena, animoak behintzat ez zaizkie faltako 4 pilotariei, jendea ere bada, hemen ingurutik tabernaren bueltan etorri da jende pixka bat, eta plaza betexia ikusteak poza ematen du, gehiago final batean. Bai, hori da. Beti jendea horien jokatziare nahi izatea, eta finalak bereziak izatea eta jendea hurbiltzeare eskertzea. Udan ere jende kopuru handi batek jarraitu ditu ligaxkako partidak eta finalerdiak, eta gaurkoan ere jendeak ezin zuen utxik egin halako hitzordu importante batean, final batean. 3. tantoa jokoan, orain arteko biak gorriek irabazi dituzte, eta atzelariak ditugu protagonista, orain tokiz aldatuta, Ane eta Maili, kantxa erdira Jerak, atzera Anek, berriz ere atzera egin behar Andreak, aurrean jokatzen ari dira, atzean ere, noizean behin, baina bereziki aurrekaldean egongo da hemen jokoa, ezker paretarik ez izateak horixe ekartzen duelako, edo aurrean edo oso atzean. Eta baita ere frontoia hemen ez da pelota asko ateatzen, beraz, tanto behinaz, kezadezun bezala aurria izango ja. Bukatu da 3. tantoa, eta aldatu dute pilota. Gorriek behin tanto egin da, materiala ikusi dugun lehen pilota honetan bizi xamarra iruditu zait.
eta egongo da, xestoan ere beste pilota motelagoren bat edo lasaiagoren bat. Bai, nik ez dait, gorria izeko menezakoen bisila o motela. Ze nik uste ez dait, frontoi honetan hori denantzat dizberdina dela eta orduan ez dait ze joko erabiliko ben, baina baita ere irutzat importanti izango dela ez faiatzia. Bai, Ze oinarteko tantuak utxak izan dira. Eta pilota ere tarteka marteka geratu egiten da, eta horri lau pilotariek adi on beharko dute. Pilota geratzen bada azkar ekin beharko diotelako korrikaldiari. Laugarren tantoa jokoan, 2-1 momentuz Andrea eta Jera, bi nafarrak aurretik. Andrea moztu, aurrera etorrita eta atzera, Jera berriz ere atzean. Bote txarra egin dio, hor erdikaldeko koska jo du eta horrek zaildu dio. Kolpak eta Jerari eta gero Andrea kutxa, eta bigarren tantoa beraz. Ane eta Maili irantzat eta ekarri dute. Partida, bi tanto lehenengo Andreak eta Jerak, eta orain beste bi Maili eta Ane irantzat. Bai, nik uste partida hola jongoala ez da, bila parekatuak. Eta falla gutxien egitenak irazikola. Ez dugu aipatu, baina botillero lanetan Maili eta Anerekin laia salsamendiari da, eta beste aldean Andreak eta ere hortxe dute. Beste kaldean guren botilleroa, Irantzu Etxebeste. Bina eta bosgarren tantoa jokoan ezkerraldetik. Jerak kantxa erdira, Ane, hemen koskak ekiditea ere garrantzitsua izan daiteke. Tantoa aldrebestu ez dadin eta alde batera edo bestera joan ez dadin. Bai, hori da, botiak ere hemen atento, berda ja pare bat bote erraro indizkie bai Jera eta baita Aneire. Zabalera Jerak atzekaldetik, kantxa erdia bilatu nahi Mailik, airez sartu da Andrea, eta atzera berriz, ezkerraldera Mailik, Jerak atzera, eta Anek ere bai, berriz ere Jera, honek ere atzera, eta Anek ere atzekaldera kargatu nahi, hortxe sartu da Andrea aldaregia, moztu Mailik, atzera Jerak, Ane, berriz ere atzera, aurrelariak ez din sartu, eta Jera hortxe sartu dena, honen jokoan, boteak kanpoan egin du pilotak da horrek, eta beraz hirugarren tantoa, eta lehenbiziko aurretik jarri dira Maili eta Ane, 3 eta 2. Hori da, nik uste ondo ideala jokatzen, hor txiperotan segiu eta aurkarian falloa bilatzen. Eta ikusten ari gara, tantoak apurka-apurka ari direla luzatzen, eta tanto luzeak izango direla. Bai. Gaurko partidako gehienak, edo behintzat hasierako txanpa honetan, alaxe ari gara ikusten tanto luze batzuk, eta tira. Tantuak ez ezik, tantak hasiera ugaritzen. Bai. Aber, partida guetatzen. Bai, hasieran ere bota ditu, tantatxo batzuk, eta ea gutxienez euri askorik egin gabe heldu behar duen bikoteak 22. Lehen sopletearekin eta ibili dira, zoru erretzen, irristadak eta saiesteko, eta ea gutxienez partida amaitzen den arte ateri edo euri gutxirekin xirimiri koskor batekin eusten dion, komeniko litzatekelako hemen inork irristadarik egin ez dezan, minik hartu ez dezaten pilotariek eta laurek ere etxerako bidea honik egin dezaten, irabazi edo galdu alo batera utzita, eta momentuz bi tantoko zuloa lehen Jerak eta Andreak hartu duten orain hartu dute, bigazek, Mailik eta Anek, eta 4 eta 2 markagailuan esan behar dugu, gorriz ari direla Maili eta Ane, sailkapen fasean eta finalerdietan tanto gehiago lortu dituztelako euren aurkariek baino, eta tanto gutxiagorekin utzi dituztelako ligaskan eta finalerdietan euren aurkariak 7 utzi zituzten euren finalerdian oinatin Mailik eta Anek. Jantzi eta Orbegozo eta Aldaregiak eta Mugikak berriz 15 tantoan utzi zituzten Dulantzin pasaden astean Ainhoa Ruiz de Infante eta Maite Mugika. Eta tantekin batera eguzki pixka bat ere bai. Argia ere badator, baina euria ez da gelditzen eta euriak hementxe jarraitzen du.
eguzkiarekin batera. Tantoa jokoan hau ere luze doa. Zabaldu Aldaregiak atzera, Maili Barrokalek luze atzera, ezkerreko aldera. Jerak baita hanek ere kantxa erdira bote txarra egin dio eta bai pilotakadak antzematen zuen. Ze bote txarra egin dion Jera Zabalera jokaldia. Arroxa marra heldu egin da Maili. Jera atzera kantxa erdira. Haneri bote txarra egin dio erdikaldeko koska hori jodu eta gero azkenean Zabalean eskumako alde horretara tanto Andre Aldaregiak 3 eta 4 eta hasi dira berriz ere bitantoko tarte hori murrizten, bat murriztu diete eta orain bigarrena murriztu behar 3 eta 4. Hori da, bain ikusi dugu bezala urdinak induen joku hori ere interesantia izan laike, dejada, izan dugu leno pelota bote asko ez du laitean frontoiak asko jateulako, eta dejada bote ezkeo iristia, zulua bentsat baldin bada pelotara iristia zaila izangoa. Bai. 3 eta 4 sakera dator, Andrea Aldaregia, ezkerreko aldera, luze sakez, atzera hanek kantxa erditik, eskuineko aldetik jaso Jerak, atzera Maili Barrokalek ezkerreko aldera jokoa kargatuz, hane, atzera luze. Eta ez dakit ez ote direnari bi atzelariak koskaren bila. Bai. Koska joaraztera ez ote direnari. Hala ematu. Oain ikusi dugu erdiko raia urbiltzen pelota. Ia jo du eta baten jotzen badu min handia egingo dio aurkariari eta eramateko zailagoa jarriko dio. Koskan joko ez balu baino zailago bai behintzat. Oraingoan atzera Mendiburuk, baina barruan jaso Jerak, Zabalera Mendiburuk, moztu Andreak, badoa Mendiburuk, dejada Uartekoak, atzera Aldaregiak, Iturriagak kantxa erdira Barrokal. Ezkerreko aldera, atzera Iturriagak eta ez dakit ezote dion koska joarazi jaso Mendiburuk, orainkoan dejada ezkerra aldera Iturriagak berriz ere luze ezkerreko aldetik jaso Barrokalek, moztu Aldaregiak, dejada ezkerra aldera Mendiburuk eraman Jerak, eta berriz ere Arroxa marmoztu Barrokalek. Nik uste baita ere pelota luzatzen ediala gero aurrian dejada egiteko aukera izateko. Aukera gehiago edukitzeko. Txokora Barrokalek, Jerak ere beste dejada bat, eta Jeraren tanto azkenean, eta launa, beraz, lehen eduki duten aldea, berriz ere, urdinen alde, beraz, hemen partida binaka doa, bina tantoka dijoa, lehenengo bi tanto urdinak egin dituzte, ekarri egin diete, desabantaia hori Mailik eta hanek, eta berriz ere, gauzak bere horretara etorri dira, 4 eta 2 jarri dira aurretik Gipuzkoarra eta Nafarra, eta berriz ere Nafarrek launa berdintzea lortu dute, eta atxeden setera etorri dira, euren botileroen adierazpenak entzutera, urpixka bat hartu eta apur bat lasaitzera. Tanto luzeak ari dira jokatzen, eta horrek ere pilotarien nekean izango du noski eragina, eta orain pixka bat hidratatu eta botileroaren aholkuak entzuteko zaie tarte txiki hau gaizki etorriko. Hori da, esan dezuna, nik uste partidan hau bigarrengo berdinketa izan dugu eta partidan ziarre holaxe izaten zeukola, así que deskantzatzia ondo etorriko zakoe. Oraindik partida luzia eta gogorra. 13 minutu da partida hasi denetik eta orain arte 8 tanto besterik ez dira jokatu, beraz beste asko ikusiko ditugu eta momentuz hasiera zein izan den kontutan hartuta luzeak izango direla ematen du edo hori pentsaraztera eraman algaitu hasiera honek eta ikusiko dugu bigarren erdian edo lehen erdi honen bigarren zati honetan ez den pilotaririk erortzen eta lauek berdin jarraitzen duten. Nik uste Laurak ondo aguantako bela bendikane. Da gero gaina frontoi honetan naiz da tanto luziak izan, pelota aldatzeko denbora eman iteu. Da lehen ikusi bezala tantuan ziar atzelaiak aurreko kuadruak ezaintzitu eta aurrelaia atzeko posturare etortzea, así que dekatzeana beste bikotiak kubritzeko aukera izango la pentsatzen. 9. tantoa jokoan, launako berdinketa hautsi behar duen tantoa, hain justitu ere. Iturriagak atzera. Mendiburuk ere bai.
Iturriaga momentuz kantxa erdian ari dira, koska horren inguruan, ertikaldeko koska horren inguruan. Eta nik uste bi atzelariak propio hori direla, koska hori jo nahian, aurkariari ondorengo errestoa pixka bat zailtzeko. Otiboleaz haze pilota jaso duenanek, ia pasatako pilota nola eraman duen ikusgarria izan da. Barrokalek ezkerraldera, hortxe jo du. Frontoia den azkeneko kantoia eta zuzenean kanpora joan da. Eta berriz ere aurretik ditugu, 3 tanto jarraian egin eta gero, Andrea eta Jera, 5-4. Aldaregiak sakea, ezkerraldera, Mendiburuk eskuin aldera erantzun, horra bideratu du pilota aldaregiak eta horrein ezkerrera. Maik, Jerak ere bai, Anek, moztu, antxe da Andrea, luze jo du, baina kanpora joan zaio eta berriz ere ekarri dute partziala gorriak euren aldera, orain 2 tanto bikote batek egin beharrean, tanto bakarra jarraian eta berriz ere berdinketa 5. Bai, eta ikuste dugu ezkerreko aldea pelota asko izizkiela juten, jartzea ezkerreko partik ez dakala eta hor pelota batzuk eskapatzea izizkie, eta bueno, baita ere nik uste horratikan ezkerra botata baino min gehiago dituela erdiko koska pilatuta. Sakea ezkerrera Maik, eraman Jerak eta berriz ere atzera Maik, sotaman eraman Andreak, atzera Maik, Jerak ere hortxe atzekaldetik pilota luzatu, Anek ere atzera, euria aipatu badugu lehen 4 tanta izan badira aipatu dugula, oraingoan hauek 4 tanta baino gehiago dira, intentsitate handiagoarekin ari da orain euria botatzen eta tira, sopletearekin erretza dago, kantxako zorua eta ea gutxienez inor lesionatu gabe joaten den etxera koska jo du eta ez dakit barruan edo kanpoan izan den. Maitek barruan uste esan dula. Barruan esan aldu. Bai. Beraz, tanto da, Maili eta Anerentzat, 6 eta 5 aurretik jarri dira berriz ere Gipuzkoarra, Bergararra eta Uortearra. 6 eta 5, bai. Pilota oraintxe bueltatu dio Jerak Mailiri eta sakea gorriak atera behar duten ezkero, tanto ere eurena izan dela. Bai, hor bote raru egin du, ezkerreaka onda pelota, bai. Ikusten da badagoela beste koskaren bat, zeinetatik probetxua atera ahal izango dioten, partida gaurrera egina ala eta tira. Ikusiko dugu orain. Zertan diren, 6 eta 5. Dejada nahita bota du, Mendiburuk. Eta gero, beste erantzun bat ez dakit txapan izan den edo barruan izan den. Aurretik Adoseko gazteek ere jokatu dute eta horrelako tantoren bat ere izan da. Eta ez dakit zer izan den, uste dut 6 izan dela. Bai, urdinen tanto. Tanto urdinen zatek hemendik ez dugu markagailua ikusten eta beraz behar bada galderak egitea ere arraroa espero bezagun gertatu ez zaizuen ikusantzuleok, hemendik markagailua ezin dezakegulako ikusi. Eta noiz behinka behar bada galdetuko diogulako eure buruei zertan den emaitza eta partida. 13. tantoa jokoan, Barrokalek atzera, ezkerraldera, Iturriagak atzera, Mendiburuk ere, pilota luzatu nahi, Aldaregia sartuko da jokoan, moztu, Barrokal, moztu Andreak, zabaldu Mendiburuk, Andreak ere ezkerrera, jada Mendiburuk, iritsi egin da Jera azkenean berak eskatu dio pilota, iruditu zait berak eskatu diola Andreari pilotaka da eta ara nola jo duen, eta jo duen bezala jota, dejada nahita egin eta tantoa lortu gainera, 7 eta 6. Hori da, bigarrengo tantua jarraian ditu nahi Jerak dejadaz? Zebaztu aurrela dela eta holako jokua ja erraz menperatzitula. Eta badira atzelariak aurrean ibili da eta beti horrelako erakustaldietan eta hau final bat da, baina bestelako erakustaldietan eta ez dutenak aukera horiek galtzen eta dejadaren bitartez tantoren bat egin aldo dute egiten dutenak. Hori da, Jera gaina azkar bilatzitu zuluak eta zulua ikusten unia aprobetxatzen oso ondoak. Eta aukera bi hauetan aurkitu ere bai, bilatu eta aurkitu ditu. Atzera Iturriagak eskuin aldera, eraman Mendiburuk kantxar dira, gainera etorri zaio pilota Andreari,
eta nola edoala jaso, atzera, eskuineko aldera Maik, eta berriz ere ezkerreko aldera Jerak. Aneri motz geratu zaio kolpea eta tantoa berriz ere urdinentzat, 3. tantoa jarraian egiten dutena 8 eta 6. Ez hause boladarik luzena, 3 tantokoa. Hori da. Aurrez tanto bateko eta 2 boladak ikusi ditugu, eta orain 3koa. Eta tartetxoa Andrearen eta Jeraren mesedetan. 8 eta 6 beste tanto bat jokoan, hemendik ez daki jokoak geldiune askorik ez duen izango, euria ere gora doa eta partida alik eta azkarren bukatzen bada hobe. Gutxienez eguraldiak oztopatzen ez duen finalaren amaiera eta behar bada ondo amaitzen duten 4 pilotariek horixe behar baita. Hemen 8 eta 6, Barrokal kantxerdidik atzera, berriz ere atzera etorri beharrean pilota jasotzeko Andre Aldaregia. Mendiburuk ere atzera, Jerak eskatu dio pilota Aldaregiari eta Zabalera kantxardira orain Maik, boleaz nola eraman duen pilota. Andreak pilota txar bat kenduz atzelariari Jerari, eta orain atzelaria defentsa lanetan egonkor eta azte pilota jaso duen Jera Iturriagak dejada. Oraingoan eskuinaldera berak kantxardira luze Maik eta Ondo harratu du Jerak. pilota lekua ezin zuen hobeto aprobetxatu Jerak pixkat gehiago eta kanpora joango zen pilota. Goiti bera lehen ere galdetu dut, eta ez ote zen baten joango eta ez dut esan didate. Eta tira, 7. tantoa gero Andrearen akats bati esker gorrientzat 7 eta 8 aurretik dira oraindik ere Andrea eta Jera, baina hortxe murriztu diete zulotxoa. Maik eta Anek 7 eta 8, Ane ikusi dugu nola etorri den urtrago bat hartzera eta Bikote urdina ere bai, atxeen horra zetera ari da, etorri da. pixka bat hidratatu eta pixka bat hartzeko aprobetxatu dute. 4tik 3 tarte hau. Maik korrik abiatu behar izan du pilotaren bilea. Plazaren beste puntara eta tira, eke gehiago, baina ez zaio igartzen berriz ere hortxe, ekin baiti osake ateratzeari motz geratu zaio osakea Jerari, baina eraman ezkerraldera Barrokalek eta honengoan eskuinaldera norabide aldatuta Jerak, atzera Barrokalek, Zabalera Jerak, eta gero pilota ez dakit moztu, ez dut zuen moztu nahi. Bai, nik uste jokaldia Maik itakuntala. eta txapazbira, beko koltsoira joan zaio, eta tantoa beraz, Andrea eta Jerarentzat 9 eta 7 okorrez bagaude. 2 nafarrak aurretik, Latasarra, Andrea, Leizarra da Jera, eta beste 2 neskak, Mai Bergararra, eta 4. ere Nafarra dugu Uartekoa baita. Ane Mendiburu, beste tantoa jokoan, atzera Maik, barruan da, bai, agaztu eskurik altxatu eta altxatu bezanean, barruan dela ondo jakingo duzue ikusentzule guztiok, eraman pilota luzatu nahian Jera Iturriagak, baita Anek ere, kantxaren erdira, koska ez du jo ez batak ez besteak, eta nik uste horixe dutela helburu, koska joarazi eta den joarazi da gaiztotzea, aurkariari lanak zail ipintzera gero errestua bueltatzerako garaian zailagoa gertatzeko aurkariari. Hori da, eta nik uste baita ere Jerak aurrian dejadek ez botatzeko atzian mantendu nahi duela Anek. Bai. Ja, lehen ikusi deu, 2 tanto jarraian nola dituen dejadaz, eta nik uste atza botatzen saiatuko ala Ane. Bai, oraingoan eskuinaldera, Ondo eraman eta korrika saio egin behar izan duen Jerak pilota hori jasotzeko, berriz ere ezkerreko aldetik eskuineko aldera Jera, Anek, jaso Jerak gero ezkerraldera ekarri du pilota Maik eta eskuinaldera gero berriro Andreak atzera orain, Maik moztu duen pilota horri erantzunez, Jerak eskuinetik eskuinera atzera, eta Maik atzera etorri behar, eta badaztua da Ane argi eta zur, aurrean jokoa kubritu behar baldin badu, aurrean ere erne ibiltzeko. Maik eskuineko aldetik ezkerrera moztu, antxe da Andrea, ezkerre zabaldu, eskuineko aldera berriz ere eskuinetik ezkerrera Maik, eta beste behin ezkerretik eskuinera Andreak moztu, arrotuz ezkerraldera Maik eskuinaldera jokaldia,
egin duela iruditu zaiterak, eta horrengoan luze-luze, ezkerretik kantxa erdira, Maik atzera etorri behar eta jaso, eta badazpadanek eskuineko aldea zaintzeko agindu dio, eta gero beste dejada bat, Jerak jada botatzen duen hirugarrena, eta hiruetan ere asmatu egin du, 3-3 dejadetan, eta 10. tantua jada. Andrea eta Jerarentzat 10 eta 7. Bai, beste tanto luze bat. Bai, asko korritu behar izan dute guztiek, eta pixkanaka nekeak ere eragina izango du, eta ez dakit igarriko tezaien Hori da, nik lauetako bat ematin neke hau. ikusi du gorriak hasi dela agintzen. Eta partida ere pixkanaka luzatzen doa, jada 25 minutura bidean iraupena. Sake luzea Andreak eta erantzuna ere, arroa eta luzea Mendiburuk, Iturriagaren errestu hau bezala, oraingoan eskuin aldera Mendiburuk eta Koskaren joarazi dio, bote txarra egin diolako, beste Andreari, oraingoan atzera Maik, Jera sartuko da jokoan, atzera Mendiburuk, pilota luze, erabili nahian Mendiburuk ez ezik, baita Jera Iturriagak ere, jaso Mendiburuk, kantxa erdira, bote txarra egin dio Andreari, beraz aurrekaldean bada bote txarrik egiten duen guneren bat, eskuineko aldean bata, erdikaldean bestea, eta hori ere aprobetxatu behar izango dute pilotariek, ezkerrera orain moztu, bizi Maik eta azte pilota jaso duen, ia bere gorputzera zetorkiona Jerak, eta gero azte tanto amaiera Maik, eta gauza bitxi bat ere bai, aurkariek ere jodiotela Mairen dejadari txalo, hortxe ikusi dugu Jera jokaldia txalotzen, eta hori ez da ohikoa izaten normalean, ona izan den seinale, 8 eta 10. Hori da, haneke normalian dejadaz min asko diteu beste frontoitan ebai, eta hemen ikusi dugu bai ez, oingoz, jada lau atzelaiak, atzelaiek lau tanto dituzte dejadaz. Bai. Eta honek ikuste dugu atzian ez ezik aurrian, tanto bukatzeko kapazitatea bakaela. Eta bi atzelariak edo aurrelaria Jera izatez aurreko postuetan jokatzen baitu, eta hane atzelaria denez atzelaria esan beharko dugu. Biak ere oso abilak aurrekaldeko kuadroetan edo aurrekalde horretan dejadak egiteko epaile lanetan ez dakit aipatu dugun, Nafarroako Federazioko Raul ari da, eta bestetik osatik hortxe da ezkerreko arrastoa zaintzen Maite Mujika. Maite gaur lan bikoitza, aurrena epaile lanetan neska gazte ere berak egin behar izan die, eta horren filanaean ere bai. Eta tira, kontu beste tanto bat ere asazaigu. Eta ez zaie, lau pilotariei animorik falta, ben Andrea, eta bat hor Andrea Aldaregi asakera 11 eta 8 heldu dira erdietara urdineak. 28. minutura bidean partida. Mendiburuk atzera, erdikaldera, Jerak ere erdikaldera, efektu ez dakit ez dute zion eman nahi, berriz ere pilota luze erabiliz Jerak ezkerretara, eta orain ezkerretatik eskuinetara pilota luze erabiliz baita ere, Hanek berriz ere ezkerretik eskuinera eta luze, albezain luze Hanek atzera, eta Hanek atzean egindako edo atzera jotako pilotaka da horrekin tanto, 9 eta 11. Ez dakit bote txarra indian edo Jera jokaldia egita jundan? Behar bada bai, oso atzean zen jokaldia egiteko, baina tira, arriskuak ere hartzeko badute, 3 tantoko koltsoitxoa bazuten, oraingoan 3koa beharrean 2 tantokoa da, aldea, 2 Nafarren alde, eta behar bada jokaldia egitea izango zuen helburu hor, Jerak, naiz eta oso atzetik tiratu behar izan dion kolpea, eta oso atzetik sartu behar izan duen tantoa egitera. Andreak luze, antxar dira, eta Hanek ere bai, hortxari dira, ezkerraldearak eta erdikaldeak bat egiten duten inguru horretan jokatu nahian, hor badira Koskak, erdialdean bat, eta ezkerraldean eta eskuinaldean aurreko marra lerroietan badira, hainbat gune, zeintzuetan pilotak bote irregularra edo txarra egiten duen, eta behar bada horien bilari dira 4 pilotariak, orain berriz ere joko atzera, Hanek pilota atzera bota baitu, Jera jaso eta Hanek berriz ere atzera. Moztu Jerak, jokaldia, horradi, Maili Barrokal, moztu jokaldia egin nahian, hor Andrea Aldaregia, atzera Mendiburuk eta Zabalera. Oraingoan Jerak
jokaldia Maik, barruan da, Maitek ez du eskurik altxa eta beraz barruan izan den seinale, beste aukera bat Maik, eta orain kantxartitik ezkerreko aldera atzera, eraman eskuin aldera Jerak. Ezkerreko aldian ikuste dugu raiatikan ezkerrea aldapatxo daola eta horra ojutian pelotak gero bueltatzeko zaila bat dialare bai. Hor aldapa pixka bat izateak beti eragina dauka, jotzeko moduan eta zailtasunean ere bai, beste zailtasun erantsi bat izaten duelako aldapak, pilota eramaterako sasoian eta oraingoan irriste egin du Jerak, ez du minik hartu, badirudi ez duela minik hartu, eskerrak hemen euri pixka bat nahiko izan baitaiteke partida erabat oztopatu eta aldre besteko, alde batera zein bestera lesioak errazago izaten dira horrelako eguraldi kamutxarekin eta lau pilotarietako inork ez duen minik hartzen eta irabazi edo galdu laurak onik bueltatzen diren etxera inolako minik hartu gabe. Hori da, tanto politia izan dago hain Maik induna, ondo moztutakoa, eta ikuste dugu gorria berriz tartia txikitzen nahi diala, 10-11. Lehen hirukoa zen tartea eta orain tanto bakarrekoa da, eta ikusten da hor ezkerraldeko aldapa gune horretan ere badela beste koska bat, beste bote irregularreko zonaldetxo bat eta horren bila ere hariko dira. Pilotariak, hortxe ikusten ditugu, bi bikoteak eserita, alde batetik geure eskuinetara Andrea eta Jera, Oiana dute botillero, ez Irantzu Etxebeste barka, Irantzu Etxebeste dute botillero, eta beste aldean bertako alaba den Laia Salsamendiari da Ane eta Mairekin botillero, eta tira. Ez dakit zea aholku emango dioen ikuste esango diola jarraitzeko eta tantua luzatzeko. Hor ezkerrea botatakoa min asko ditea, baina ezker pareta ez da honez, arriskutsu ere izan laike. Eta tanto ditea kostatzeanakin, ez dakit merezi aldun horrea bota eta arriskatziak. Bai. Eta aurkariak askotan nekatu aratzeak ere izaten du, estrategiak hortxe izan dezake garrantzia. Bereziki partidaren bigarren erditik aurrera, jadanekea agertzen joango da tarteka-marteka eta tira. Horrela aurkariak ere nekatu araztean egon daiteke partidako gakoetako bat. Inor momentuz ez dugu hautsita ikusten, momentuz lauak ikusten ditugu jokatzeko borondatez eta tantoak luzatzeko inolako problema edo zailtasunik gabe, baina ea bigarren erdian nola dituzten gorputzak eta nola erantzuten dioten lau pilotariek bigarren erdiari. Hortxe Mai izakean. 10-11 beste tantoa jokoan, lehen erdia osatzea ez dute oso urruti, osatzeko ez dute oso urruti, 11garrena, tanto bakarra falta eta tanto horixe ez dute oso urruti, Maik eta Ane Mendiburuk, horren bila atera dira Mairen sakeak abiarazi duen tanto honetan, eskuinaldetik ezkerrera moztu Jerak, eskuinaldera Mendiburuk, baita Jerak ere, Barrokalek ezkerrera, Andreak ezkerretik ezkerrera, luze eta hor aldapagunea ez dakit ezote duten laurek ekidin nahi, izan ere beti dago hor pilota eramateko zailtasun gehiago, aldapa jarrita eta hor bada beste koska txikiren bat, niri hala iruditu zait behintzat, eta hori ekidin nahian ari direla esango nuke lau pilotariak, moztu Mai Barrokalek jaso Jerak hortxe alde batera, eskuinaldera egin behar izan du Andreak, Maik pilota eraman ahal izateko. Aukera Jerak, ezkerretik ezkerrera edo kantxa erdira pixka bat ere, hortxe kantxa erdirantz bideratua pilotaka da hori, Mendiburu jaso, moztu Andreak, zabalera dejada Mendiburuk, arrotxoa, baina gutxien ez mine egiteko eta lau pilotariak makurtu beharrean oso aurrera baldin badoaz pilotaria jo ez dezan, dejada orain oso atzetik egindako Jerak, gantxoa Andreak, orain arte zairez egindako tantorik bakar bat ere ez dugu ikusi eta hortxe aukera ikusi duenean nola sartu den Andrea eta gero Maik ezin pilota hori bueltatu, atzelari lanetan zen Mai eta ezkerrez sartu da, baina ezin izan du pilota hori eraman, 12 eta 10 berriz ere eten diete bolada urdinek gorriei, 3 tanto egin dizkiete jarraian gorriek urdinei eta orain
erratxa mozteko, tanto urdinak 12 eta 10. Eta atxeden askorik gabe berriz ere sakera. Hori da. Tanto luzeak eta atxeden askorik ezin hartu eta segidan sakateratzera berriz ere. Pilotan bada, korrezpanago arau bat, sakez egindako tantoa bada ez da, atxeden hartzeko aukerari, baina tantoa piloteatua baldin bada atxeden hartzeko aukera badute, baina bistan da ez dutela partida berriz gelditu nahi. Estrategiaren aukerarako ere hortxe egon litezke geldialdiak, eta ikusi dugu ezkerreko aldean ere baduela koska bat, paretak berak. Gorantzko joera hartu du pilotakune batean, eta ikusten da koskatxo bat, paretak berak, zoruak ez ezik, paretak ere baduela. Koska txiki bat, gora egin baitu, horre jotzerakoan pilotak. Eskuinaldera, Ane Mendiburuk, moztu Andreak, bertan da Ane, orain pixka bat atzera egin behar izan du, Anek berak, baina zabaldu eta jaso, eta jokaldi egin nahi izan duela esango nukeierak. Dejadaren bitartez, tantoa lortzeko, baina ezin, eta 11 eta 12 momentuz aurretik tanto bakarraz, baina hortxe eusten diote aldeari bi urdinek, eta ea bigarren erdiak zer ematen duen, dira lan erdietara bi bikoteak, eta ea bigarren erdian lehen erdian beste gozatzen dugun bigarren erdi honetan, 12 eta 11. Eta sakera, Magi Barrokal, luze, Bergararrak sakea, Zabalera Iturriagak, baita Anek ere, antxar dira azkenean, emanda zijoan pilota hori jaso alere, Andreak, eskuinaldera berriz Magik, eta atzeraierak. Lau pilotaiak, baino bereziki bi atzelaia ikustitu jokuan ahaztu nahian dabiltzala, pelotazua atzea eta gero urrena aurrian moztuz. Eta berriz ere, Beste berdinketa. aldea ekarri diete. Gorriek urdinei 12 orain, eta jada partidako bosgarren berdinketa aurretik 2, 4, 5 eta 6 izan dira, eta orain 12. Eta beraz ikusten da hemen ez dietela elkarri utzen joan nahi, eta alde nabarmenik pilatzen badute beharro, alde nabarmen hori garrantzitsua izan daiteke 22. tantora heltzeko, eta ez duten nahi zulo handiegirik zabaltzerik, gero lanak izan baita daitezke hori bueltatzen, hori erremontatzen. Beste tantoa jokoan, beste berdinketa hau hautsiko duena noski, Jerak Zabalera, Barrokalek ere kantxa erdira. Jerak eskuinaldera, Barrokal eskuinaldean da, eta ezkerraldera, atzekaldera, aldapagunera, Zabalera, Jerak ezkerraldera berriro Magik, kantxa erdira, Jerak, eta luze, koska joaraztera Ane Mendiburu, eta uste dut pixka bat jo duela, pilotak Gorantzko efektu hartu duela iruditu zaidalako beste. Atzera Barrokalek, Iturriaga, kantxa erdira, aurreko lerro horietan, eta gero luze Magik, baina ezin izan du pilotaka da horrek, ezin izan du barruan izan, kanpora joan zaio Magiri, eta berriz ere tantotxo baten aldea, Iturriaga, eta Aldaregiaren alde, hobesan da Aldaregi eta Iturriagaren alde, 13 eta 12. Nik uste hor Magi pelota iskutatzea jundala, ez bestiek iharri ez dezaten, baina ezkerregi juntzako. Beste tantoa jokoan, orain artean aurretik bi tantoz jarri dira, gehienez ere gorriak, aurretik 3 tantoko zuloa ere izan dute urdinek, barruan da, epaiek ere argi bili beharko dute, azpo da lekua usteko pilotariari, hortxe aukera Anek, atzera, Zabalean da eta barruan, koskaren bajota baina jaso, atzera Barrokalek, eta baita Iturriagak ere, menbista azkarra izan behar da, eta abiatu beharreko pilotetara, zuhurtziaz abiatu beharko dute, zorua pixka bat bustita dagoelako, eta lesioak pixka bat ekiditeko ere garrantzitsuak izango dira horiek, horrik asaio horiek guztiak, Jerak jaso, Andrearen eskakizunez, atzera orain Magik, eskuinaldera berriz Jerak, bertan da kokatuta dago Magi, moztu, altuera emanez, forma ahalik eta gehien
aprobetxatze aldera, oraingoan atzera Bergarakoak, Zabalera, Iturriagak, jaso Magik, Zabalera Aldaregiak eraman Magik, aukerakoa Iturriagak, eskuin aldera, Magik ere ezkerraldera, barruan alda ez kanpoan da, eta bi tantoko aldea. Ikusi dugu tantoan hasieran Gorriak hasi diala agintzen eta Urdina defentsa bikaina erakutsi duela, eta gero azkenian Urdina lortu behien tantua. Eta defentsan aritzeak ekarri die saria. Andrea eta Jerari azkenean eurek lortu dutelako tantoa. 14 eta 12 eta berriz ere bi tantoko zuloa. Orain artean 3koa izan da, zabaldu duten handiena, eta berriz ere 3ko tartea bilatzera. Tanto hau egiteko asmoz beraz, 4 pilotariak 3ko tartea zabalduko lukete, Urdinek egingo balute 15 eta 12koarekin, eta berriz ere distantzia murriztuko luketenak Magi eta Ane izango lirateke, baina kantxa erdia botatako dejadarekin tantoa Andreak egin du, lehenengoa berak egindakoa dejadaz, 15 eta 12, eta momentuz 4tik 3 egin dituzte tantoa dejadaz, Jerak 3, eta Andreak eta Anek bana, oraingoz dejadetan ez da estrenatu Magi Barrokal, baina ikusiko dugu baduen horretarako aukerarik. Bai, leheno Magik tanto poli bat du, ezkerrea baino dejada baino gehiago nik uste mozketa izan dara. Tarrotuta, moztuta. Eta tira, 15 eta 12, momentuz Urdinak aurretik, azken tanto hauetan ikusten ari garrenagatik, betiari dira aurretik, Aldaregia eta Iturriaga, eta momentuz ezin tarte hori murriztu, berriz ere 3koa, ezin tarte hori murriztu, Magi eta Anek, moztu Andreak, eraman Magi gortxe gertu ibili behar izan du ezkerraldera Andreak, eta eraman Magik eskuineko aldea zaintzeko eskatu dio, Magik Aneri, eta nik uste horrexegatik bota diola ezkerrera bota dio nunean Andreak. Bai, ondo moztako pelota, tantua bisitu du, baina berriro ere ikuste dugu Gorriak agintzen hasi pasako diala. Hartu dutela aginte makila eta erasora pasatzen hasi direnean, tantoa lortzea ez zaie kostatu asko tantoa lortzea, eta berriz ere tantoa eurentzat eta tartea zabaldu ezin da. Andrea eta Jera 13 eta 15. Eta hemendik aurrera tanto bakoitzak bere biziko garrantzia izango du. Partidaren amaierara ari gara, pixkanaka heltzen aiegatzen, eta hemendik aurrera tanto bakoitzak izango du garrantzia. Nekeak ere pixkanaka egingo du bere agerpena, eta ea, zein den 4 pilotarietatik osoen heltzen dena partidaren amaierara, 13 eta 15, atzelariak lanean, oraintxe sartuta aurrelarietako bat Andre Aldaregia, luze pilota arrotuz, baina kanpora, hortxe ikusi dugu nola jaso duen eskua, besoa Maite Mujika epaileak, eta tantoa Gorriek lortu dute, Magik eta Anek lortu dute tantoa, Andrearen hutsari esker, 14 eta 15 esan da, eta sakera dator berriz ere, Bergarako Magi Barrokal gaztea, 16 urteko gaztea. Eta beste behin Gorriak zulua itxi du. Bai. Lehen ere 3koa ekartzea lortu dute, eta orain 3 tantotik 2 jandizkiete, eta 3garrena jatea helburu tanto hau egiteko asmoarekin. Eta egin ezkero uraxe lortuko luketela. 3 tantoko zulo hori tapatuko lukete, eta berriz ere gauzak parekatuko lirateke. Bote okerra indio Anei, baina alturakin ondo restau du. Luze, atzek aldera kargatu nahian jokoa, gantxe ardira, dejada Andreak, zabaldu Anek, zabaldu eskuineko aldera Jerak, eta ezkerreko aldera atzera Magi Barrokalek, luze, besoa luzatuz eta astinduz Jera Iturriaga, berriz ere besoa luze, indarra kargatuz, berriz ere, oraingoan jokaldia, ezkerreko aldera pilota mozten ale egin duta, antxar dira motz geratu zaio Leitzako hori, baina tanto egitea lortu du, eta gero hortxe Magik
eraman baino zerbait gehiago egin nahi zuela iruditu zait, eta nik uste jokaldi egitera joan dela, ez zaio atera eta tantoa urdin 16 eta 14, eta berriz ere 3 tantoko zuloa ezin itxi eta tantoa lortu dute, urdinek 16 eta 14. Bai, nik uste hor, Andreak moztu hortan Mailiri bote txarra indiola, espero baino gehiago makurtu behar izan dula. Eta berriz ere hori egin araztera joan ote den, tantoaren amaieran. Bai, irudipena gurea behintzat hori izan da. Beste tanto bat lehian da, atzera Mailik, Ane Mendiburuk, berriz ere kantxartitik luze atzera, barruan alda, bai, hemen azpada horko aulki eta Maiekin gertu ibili beharko dute, eta badazpada kolperik hartu ez dezaten zur pilotariek, plazak beti izaten ditu horrelako ezaugarriak eta jokatzeko bereziak dira, baina aldi berean zailak ere bai, baina tira, ohitu egin behar. Hori da. Eta partidan sartzea bezala, partida aurrera joaten denean, sartuta egotea eta kontzentratuta egotea, zinbestekoa da, gakoa da, are gehiago nola ez, final batean, gaurkoa bezalako final batean. Andrea, antxa erdira, ez dakit ez ote duen hor gehiegi, gutxiegi arrotu, gehiago arrotu nahi zuela iruditu zait, eta hortxe aukera Anek, atzera. Erdiko raia hori bilatuz. Bai, eta azkeneko bolada honetan hori egin nahi du, Anek, erdiko raia bilatu eta hortxe pilota joarazi nahi du. Jerak atzera, boleaz, defentsa ona, uartekoak erakutsi duena, eta orain ez dakit ez ote duen hor kantxaren erdikaldera, edo erdikalde pare horretara, tantoa bukatu nahi izan dejadaren bitartez, erdikaldera botatako dejada horren bitartez, 17 eta 14, eta berriz ere 3 tantoko zuloa Andreak eta Jerak. Berriz ere, botilleroaren aginduak entzutera Jera, eta pixka bat arnasa bueltatzeko, bote batzuk eragin arazi pilotari, pasa dio Anek Andreari pilota, eta bat orsakera. Andrea aldaregia, sakea luze. Eskuineko aldera erantzun Anek, eta ezker aldera berriz ere Jerak luzatu nahian, eskuineko alde horretara luzatu nahian, kantxar dira marra bilatzeko helburuarekin, Iturriaga eta gero azte jokaldia egin duen Ane Mendiburuk atzelaria izanagatik ere ikusten da horretarako baduela abildade berezi bat, eta tantoa ederki lortu du dejadaren bitartez moztutako tanto horren bitartez, eta beste tanto bat gorrientzat 15 eta 17. Hori da hor, Jera atzian zion eta Andrea berriz eskuin zamarrian, eta aukera eharki aprobetxatu du Anek. Tanto egiteko, eta ikusten zaio atzelaria izan arren baduela horretarako doai berezi bat. Bai, Anek pelota oso ondo jetxi izan du beti, eta oin ikusi deu, ez da lehenengo tantu hola xeituna partida honetan, eta tantua ez badare urrengo bestia urdinan falloa bilatu edo urdinak asko behartu ditu pelota jetxita. Eta lauak ari dira, tantoak luzatu nahian. Hori da. Tantoak luzatu nahian, eta tantoak ere, naiz eta partidaren amaierara ari garen arrimatzen, luzeak izaten jarraitzen dute, eta nekatzeari eta partida luzatzeari ez diote beldurrik. Lauetako inork ez dio beldurrik, eta hori aipagarria da, inor ez da oraindik amildu, eta hortxe jarraitzen dute. Lauek hasieran bezala. Garroa da, abildade gutxixiak gorekin, pilota arrotzeko, baina osorik ikusten ditugu lauak. Nik uste aukera garbi ikusi ezian ez duela nahi inork arriskatu. Eta horregatik ari direla tantoak luzatzen gehiago. Zulua bilatzen. Hemengoan ere, ezkerretik eskuinera korrika egin beharranek. Pilota kantxaren erdikaldera eramateko. Eta gero koska jota ezin Jera Iturriagak, beste tanto bat Anerentzat eta Maili Barrokolentzat 16 eta 17, eta berriz ere 3 tantoko zuloa bira ekarri dute, eta orain berriz ere markagailuan bat egiterik lortzen duten. Eta lehen partida jende askorik ez da hurbildu, baina arratsaldeak eta finalak aurrera egin ahala, jendea etorri da, eta pixkanaka Zalez ondo hornitu da, ondo bete da, Etxauriko herriko plaza hau.
Beste tanto bajokoan, berdinketaren bila, Maili eta Ane, eta Hori bi da. tantoko zuloa zabaldu nahi dutenak, dira Andrea eta Jera. Ikusten egia gorriak atzetikan, partida Bai. ziar. Noiz jarri dira behik aurretik, Behin jarri dira baina bi tanto zaurretik, baina bestela hori da urdinak ezin zulua irikitze joe. abantaila lortu, berdintzea bai Hori lortu da. dutela bitan, baina gero ezin eurak aurretik jarri eta orain berriz ere 18. zenbakian bat egitea lortzen duten ezkerreko aldeko ertzetako kantoietako bat jota, pilota arrotu, eta azkenean atzera jota gero Ane Mendiburuk tantoa lortu eta berriz ere Seigarrengo berdinketa ez da? bat egitea lortu dute eta laxetan, bai, seigarrengo berdinketa aurretik izan ditugu, binakoan, irunakoan, launakoan, bosnakoan, seinakoan eta amabinakoan beste bostak, eta oraingoa seigarrena, 17binakoa, azkeneko tantoak bost egin behar, bikoteetako batek egingo ditu bakarrik bost tanto horiek, eta tantoak luzatzen ari direla ikusten ari gara, eta badatzua da bi bikoteak, euren botilleroen gana, baina salsamen ditute botillero Mailik eta Anek, eta Irantzu Etxebesteari da, botillero gisa, Jera Iturriaga, eta Andrea Aldaregiarekin, eta oraingoan tartea ondo kudeatu beharko dute, tartetxoak arnasa hartzeko baliatu, urpixka batetan, eta partidaren amaierarako estrategiak bi botilleroak zehaztu, eta behin zehaztuta, ea gero bukaera aldean egitea lortzen duten, eta helburuak lortzen dituzten bikote batak eta besteak, oraingoan 17. tantoan 17binakoan berdinduta ditugu Barrokal Mendiburu eta Aldaregia Iturriaga bikoteak, bi bikoteak, eta ikusiko dugu zein den 22. tantora aurretik iristen dena. Bai, nik uste kasu hauetan botileruak ez gutxi esan dizaioketela. Bai. Hemen azkenian jardun da segi aukera da honian arriskau eta suertia izan ezkeo tanto lortzea. Baina nik uste Laurak ondo aidiala jolasten Bai. eta jokua hoxe berdina izan beharko lukela. Bai, eta hala da guzti zertzak eta bote arraroak egiten dituzten tokiak bilatu nahian lauak, eta oraingoan horrelako frontoiaren akats batek tantoa eman diezaioke bikoteetako bati, eta horretan ahaleginduko direla uste dut partidaren amaierara bitarte lau pilotariak bikoteak, eta 17binako berdinketa utziko duen tanto oraintxe jarri du martxan Bergarako Maili Barrokalek. Ezkerreko aldetik, frontoi kanpotik edo plazaren mugetatik kanpo eraman Iturriagak luze. Eraman Mendiburuk atzera jokoa kargatu nahian, oraingoan aurrelariak ezin sartu eta atzelariek dute tantoko karga guztia. Ane Mendiburu, antxaren erdi aldera, Jerak ere, altuera pilotari eman eta berriz ere erdikaldera. Oraingoan Andrea sartuko da eskuineko aldetik jokoan. Mailik berriz ere, antxa erdira, ongi joarazita. Ane Mendiburuk ere, atzera erdikaldeko koskak bilatzen ari dira, lehen Mailik bilatu du, eta oraingoan Anek ere esango nuke horixe bilatzea zuela helburu. Ezkerraldera Iturriagak eraman Mendiburuk, luze Aldaregiak ezkerraldera, eta Mendiburuk ere bai, eskuinaldera Iturriagak, hortxe da Maili Barrokal. Ezkerraldera indio pilota, koska bajota hormaren erdikaldean, Iturriaga, dejada bota. Moztu, ezkerreko aldean Aldaregiak, jokaldia Anek, zabaldu, jokaldia egin nahian Aldaregiak, eta ze tantoa lortu duen gero Maili Barrokalek, 18 eta 17 aurretik jarri dira. Aspaldian ez bezala, aspaldian ez dute aurretik jartzerik lortzea, ez dute lortu, eta oraingoan berriz ere jarri dira aurretik, tanto bakarreko aldea da, baina partidaren amaieran gaude, eta garrantzitsua izan daiteke amaierara begira. Hori da momentu garrantzitsuan jarri dira aurretik gorriak, eta ea oain aldiai eustea lortzeuen. Eta partida osoan eutsi diote, bigote aurkariari eutsi diote, eta oraingoan non eta momenturik importanteenetako batean aurretik jarri eta lortu gainera. Bai, ondo moztutako pelota izan da, nik Bai. uste bi urdina sorpresa zarrapa ditula, uste espero zuela ohatzea edo
ezkerrea bentza botatzia, eta hor, aurrian Bai. eskuinalde hortan motx-motxian indu, mai barrokalek tanto foikaina. Eta ederki egin du, nahita botatakoa, eta aurkariak biak engainatzea ederki lortu du. Jerak Dejada aukera, ona, aurrekalde horretan dejadaz baliatuta, oraingoan eskuineko aldera pilota moztu, barruan da ez kanpoan. Kanpoan hor, Karrasika ere, entzun dugu Maite Ruiz de Larramendi Mujika epailea, eta tira, azkenean pilotaka da jodu Jerak, baina tira, pilotaka da hori jo beharrik ez zuen izango, aldata guztiz ere, Beste 18 berdinketa bat. eta jada 7garrena. hori da ikuste du inork ez dakala partida etxitzeko gogoik. Eta azken tantoak dira, ea laurak nork egiten dituen, alde batera edo bestera jausiko dira, ea ba, gorrien edo urdinen alde nora doijoa zen tantoak eta txapelak, Gipuzkoara edo Nafarroara, edo biak Nafarroara. Berdinketa utziko duen tantoa jokoan, Zortzinako berdinketa bautsiko du tanto Onesek, Idurriagak atzera, luze ezkerreko aldean besoa ongi luzatu eta ongi jarri da pilotara Ane Mendiburu, oraingoan dejada nahita egindakoa gune aldapatxura ezkerreko aldeko aldapagune horretara, atzera gero Maili Barrokalek, luze Iturriaga, ezkerraldera Maili, berriz ere aldapa dagoen gune hori joarazi nahian eta aurkariak deseroso sentiarazi nahian hortik atera ezin da dabil, azken bolada honetan jera, eta ikusten da deseroso samar dabilela, berriz ere kantxar dira etortzea lortu du jokoa, kantxar dira ekartzea lortu du jerak, eta ea orain nondik nora jarraitzen duen tanto honetan askotan ibili behar izan baitu, tanto honetan aldapa dagoen gune horretan ezkerreko aldean, oraintxe berak aukera, atzera pilota luze eta Maili eta Ane tokiz aldatuta, aurrera etorri da Ane eta atzera Maili eta berriz ere tokiak hartu nahi zituztenean jokaldiak egiten hasi zaizkie. Ikusi dugu oraintxe bereziki arte, dira. barkau, ikusi dugu oraintxe Bai, arte urdinak defentselan eta iziala, eta azkenian behaiek erasora pasadia eta tantua lortzia. Eta ikusi dugu, horriek ere izan dituztela aukerak, baina ezin pilotaka da joarazi eta joarazi arren ezin tantorik lortu, eta oraingoan tanto bateko aldea berriz ere urdinen alde. Jera Iturriagaren eta Andrea Aldaregiaren alde, 19 eta 18. Eta sakera Andrea Aldaregia, luze. Ezkerreko aldera, eraman Anek eta Koskaren joarazi gainera horre Ibazkiaren inguruan joduen toki horretan jota, eta ez dakit motz geratu zaio pilota. Bai, nik uste ez diala Aneri, ulertu elkarren artean. Eta bai, ez dira elkar ulertu eta, bueno, hala ere tantoa salbatzea lortu dute eta orain jokoan jarraitzen du tantoak eta tira. Berriz ere, atzera etorri beharrean Maili, eta atzetik aurrera Bizkor, berriz ere, aurrean Berak kokagune hartzera. Jokaldiaina izan du hor pelota jetxiaz, dejadainaz, eta orain Ane berriz ezkerrera, hori da atzea. Eta berriz ere, atzera jo nahi zuela pentsarazi denoi eta dejada egiten alegin du. Beste dejada bat, kantioia Dejada jota. arroa. Bai. Oraingoan zabaldu, eraman nahi izan du pilota hori Andre Aldaregiak, baina ezinezkoa gertatu zaio eta 19 beste berdinketa bat jada 8garrena. Aurretik bina, launa, bosna, seina, 12, 17 eta oraingoan 8garrena, 19 eta 19koa partida luzatzen eta gogortzen jada ordubetera ari gara pixkanaka hurbiltzen minutu eta erdi besterik ez. Partidan ordubetea betetzeko eta neke hortxe izango duten oski gainean laurek eta tira, azken tantoak falta, bukatzea falta, azkeneko txampa, azkeneko pilotaka da jotzea falta, eta tira, ea zein nagusitzen den, ongi jodu horre, Ane Mendiburuk barruan, eta jaso Andre Aldaregiak atzera Barrokalek, eraman Jerak, Barrokalek moztu, Jerak atzera, luze, kantxa erdira, eta Koskaren joarazi ez, baina eskuin aldera eraman arazi bai pilota. Ezkerraldera, orain, luze, eta Koska joarazi, lehenez, baina orain bai. Ikusi deu, pelotazo batekin Jera nola datu du jokua. Bai. Eta naiz eta
aurrelaria izan, eta urte guztian zehar aurrean jokatzen duen arren ikusten dugu atzean ere edarki defendatzen dela, eta badituela doaiak beharrezkoa balitz edozein partidatan, bai aurrean eta baita ere atzen jokatzeko. Antoa luze doa, dejadan Mendiburuk on nauzi du, baita jerak ere, atzera hanek, ia pasatako pilotan jokaldi egiten alegindu da, Arroxamarra, baina jokaldia alegin aieraren bitartez. Maik atzera, kantxaren ezkerreko zonalde horretara, jaso aldaregiak azkenean jauzi, pilotak bera joetzezan, eta Maik ere aukera izan zezan pilota jotzeko, kantxa erdira dejadaierak, atzera Maik Barrokalek, jera, pasatako pilota kantxa erdira eraman, eta koska jodu, eta gaizki jodu azkenean, koska jotzearen ondorioz, Ane Mendiburuk eta 29, eta oso alde garrantzitsuan, Aroa orain partidaren amaieran, koska jo izana noski ez taileraren errua, pilotalekuarena, plazarena baizik, eta tira, horrelako akats batek, horrelako pilotakada gaizto batek, pilotakada txar batek, partidatik atera zaitzake. Ikusi dugu gaina berez erdira botatzia ez dela pelota nola mina handia egiten jokaldia, baina kasu honetan, frontoi edo plaza honetan, erdira botatzia mina handia egiten. Eta gainera marra bilatu dio, marra harrapatu du, eta gainera gaizki joarazi. Jerak aneri eta hanek ezin eraman, eta 20 eta 19 berdinketa beste bat gutxienez beharko dute. Gorriek, partida irabazi ahal izateko horrelako akatsa gainera nahikoa izan daitezke partidatik atera, eta final batean horrelako pilotakada txar batek errua izan dezake gero galtzeko edo... Bueno, ez pentsa, Ane buruz gogorra da normalian partidatik ez da askotan atatzen. Da nik uste oingoan askorik ez da falta, eta tira. Bukaeran arte behintzat jarraitu dezatela. Hori da. Bi tanto edo hiru edo bi tanto besterik ez zaie falta. Ikusi deu, eguzkiare da joan da eta kaleko argiak piztu dituztela. Beharrezko ere bai, agian jokoa jarraitzeko pilota nundik nora dabilen jarraitzeko, ordu betetik gora da partidak, ordu bete eta ia pare bat minutu. Eta 20 eta 19 aldaregia eta Iturriagaren alde txikia baina beti bi nafarren aldeko, Latasarraren eta Leitzakoaren alde. 20 eta 19, esan da bezala. Jerak luze, kantxa erdira, luzatzen ahal egin duz. Honen gehiago luzatu duena, Maili izan da. Zabalera, Jerak, Hanek eskuin aldera, ezker aldera jokaldia. Andreak zabaldu Mailik eta gero hutsgarria egin du. Bai, berare jokaldia egiten saiatu da eta Andreak ezin izan du pelota hori altxa eta 9. berdinketa. 9. eta azken tantoen atarian gaude. Eta ikusiko dugu, zer den hemen gertatzen dena, bibikoteak estu dituzte, bibikoteek estu dituzte gauzak, eta hienez ere beste 3 tanto ikusiko ditugu, ea ze bikotek eramaten dituen. Partida honetako azkeneko tantoak, Maili Barrokal sakera, sake luzea, arroa, eta berriz ere marra bilatzera, zalantzarik gabe, eraman Jerak, Mailik altuera, pilotari eman edo eman nahi, moztu, Jerak, atzera, Ane Mendiburuk, Jerak, hortxe aukera izan dezake, atzera, Mendiburuk atzera, baita ere, eta Jerak ere bai, hortiko une txar hori txostegune hori bilatu nahian, bi atzelariak, tantoa hortik erabaki ahal izateko, albaldin badute behintzat. Iturriaga joko du pilota, kantxa erdira, Hanek Zabalera, ies egindakoa, baina edozein momentutan deskuiduren bat ere tanto izan daiteke, dejada Maita egindakoa Jerak eta tanto eta bakarra falta dute, Latasakoak eta Leitzakoak 21 eta 20. Hori da, tira, atera du, barruantzakoan amorrua Jerak, tanto horren bitartez 21 eta 20. Bai, jada galdu dut kontua, baina ez da izamarren dejada dan tanto egiten duna Jerak. Laugarren edo bosgarren ez dute den, horretik 3 eginda ditu, behar bada 4 ere bai, kontua galduta diogu Jerari eta tira. Atera du bere azken sakea, eta behar bada partidako azkena ere bai. Andreak, Ane, luze, Iturriagak ere, eskuineko aldetik, Barrokal.
ezkerrera joko eraman nahi, berriz ere Maili ezkerraldera, luze Iturriagak, ane, eraman, hemen pilotaka da bakoitzak, orain bai izango duela zer ikusi, eskuineko aldea kubritzera jaso Aukerako Anek eta pelota. atzera aze pilota jerak, eraman alata guztiz ere Andreak eta bukatu da partida eta txapelketare bai, 22 eta 20, azkenean bi tantoko zulotxo hori baliagarria izan zaie Andreari eta Jerari garaipena lortu eta txapelketa irabazteko, hementxe hasi zen txapelketa uztailaren hasieraldean eta gaur ere Etxauri bukatu da, 22 eta 20, final estua izan da eta ordu eta 5 minutuko iraupena izan du. Partidak 22 eta 20, garaipen azkenerako Andrea, Aldaregia eta Jera Iturriagak lortu dute 22 eta 20ko emaitzarekin esan da bezala, baina txapelketa guzti honek beste zerbait ere badu eta hori ere aipatuko dugu. Bi multzoetako pilotariak nahastuta ibili zarete, lau atzelariak eta lau aurrelariak batera pilotaleku eta plaza ezberdinetan jokatuz eta atera behar izan da eta hemen partida bakoitzak izan du bere xarma eta bere berezitasun hori, bikote bikotekide finko batekin ez jokatzearen xarma hori izan du eta alde horretatik ere berezia izan da txapelketa. Inoiz egolako zei gabe jokatu gabe geunden, hori zuk esan duzun bezala partida bakoitza bikote eta aurkari ezberdin batekin izatezan. Eta nik uste zea politia izan dela, txapelketa politia, eta nik uste dugu bikote urdina oso pozi daola eta gorria triste xamar, baina nik uste laurake... Denborarekin altxako dute burua, txapelketa bikaina egitea lortu dute Mailik eta Anek eta gaztea dira eta finala jokatzeko aukera ere izango dute hemendik aurrera ere. Beste egun askotan, iaz Laia Salsamendik eta Oian Orbegozok lortu zuten txapela Leitzan, Andrea Aldaregia eta Maite Mujikari irabazita 22 eta 12 eta gaur Andreak berak lortu du, iaz lortu ez zuen txapela, Jera Iturriak alagun hartuta 22 eta 20 finalean, Ane Mendiburu eta Maili Barrokal kanpoan utzita, eta ez dakit orain protagonistaren bat harrapatzeko modurik izango dugun, sari banaketa ekitaldiari ekin baino lehen. ¿Alguna entrevista, Balta? Sari banaketarako prest dira hemen, ados pilotako kideak eta baita Magnesitas Navarra, babesle nagusietako Magnesitas Navarrako zuzendari nagusia den
Javier Creixels ere, eta horretaz gain baita hemen hariko diren, saribanaketan hariko diren Iroia Aritzala Etxauriko alkate anderea eta Javier Konde, Nafarroako Pilota Federazioko presidentea, eta horrez gain Lakturaleren eta Alearen izenean Maite Mujikak eta Eneritzarri eta banatuko dituzte Aleagaren eta Lakturaleren sariak, eta badatoz pixkanaka antolatzaileak sariak banatzera. Hemen dira antolatzaileak dena atontzen, prestatzen, euri pixka bat ere hasi du, fresko egiten du, eta lehenbailen emisioari bukaera eman aurretik sari banak eta ikusi, eta horren ondoren txapeldunak Jera eta Andrea ekartzen ditugun ona setera, bagatoz pixkanaka sari banak eta eta laster izango da horretan ere, eta horretaz gain baita irabazleekin ere hemen elkarrizketaren set honetan. Maia ekarri dute erdiko aldera, eta hortxe Maiaren aurrekaldean plazaren erdian egingo da sari banaketa. Horretarako hemen dira aipatutako guztiak, Alearen eta Lakturaleren izenean Maite eta Eneri Adoseko kideak, eta horretaz gain Idoia Aritzala Etxauriko alkatea eta Javier Konde izango dira. Nafarroako Pilota Federazioko presidentea dena Javier Konde izango dira. Horretan hariko dira, kontuz hemen sari banak eta grabatzeko ere hemen ari gara, kamera aurrera eramaten eta mikrofonoak ere gu hemendik kenduko gara, gure aurrekaldean egingo dute azkenean sari banaketa, eta gero ere hementxe bertan arrebatuko ditugu txapeldunak. Ekartzen ari dira orain Maia gune honetara, eta laster izango da sari banaketa hasteko moduan. Txapelketa hemen hasi zen uztailean, gaur ere hementxe bertan amaitu da Etxaurin, eta tira hasi eta bukatu 19 jaialdi, bi finalerdi, 16 ligaxkako partida eta gaurko final handia, festari behar duen borobiltasuna emateko jendea ere portatu da, uda guztian bezala gaur ere bai, eta poza ematen du horrela plaza jendez lepo, jendez beteta ikusteak. Eta laster izango da hemen antolatzaile taldea, eta sariak banatu behar dituzten lagunak ere hemen direla uste dut, eta laster izango da beraz hemen sari banaketa ekitaldia hasteko prest, hasteko moduan hemen laster izango gara. Bueno, lehenik eta behin, lehenengo aurkezpen bat, sari banaketan parte hartuko dute, Etxauriko alkatesak, Idoia Aritzala, Javier Konde, Nafarroako Federazioko lehendakaria, eta Javier Creixels, Magnetxitas Navarraseko zuzendari nagusia. Sariak hortxe dira, bi trofeo, txapeldunarentzat eta azpiz txapeldunarentzat, eta baita txapelak ere, eta Alearen eta Lakturaleren oroigarriak ere, eta badatoz hemen sariak banatzera, eta horrez gain baita beste zapi batzuk, alkateak Ale esan duen etorri garen erako zapiak banatuko zizkiela, eta hortxe ditu lau pilotarientzako eta jaialdiko lehen partidan jokatu duten gazteentzako sariak eta zapitxoak ere hortxe dituzte, eta horrarik dira lehen partidan jokatu duten gazteak Lakturaleren eta Alearen poltsak eta sariak jasotzen, gero finalistek egingo duten modu berean. Hortxe dira, jarri dira argazkirako, baina zapia ere bai,
alkate andereak hortxe jarriko die lehen partidan jokatu duten, atarikoan jokatu duten lau neskagaztei Zapia Laurak nafarra ditugu. Eta ikusten da ados pilotak hortxe duela eskola, neskagazte askorekin, eta hori ere pozgarria da noski. Emakumezkoen pilotak etorkizuna izango duela bermatzea, eta harrobiko lan hori ikusten da ados pilota ongi baino beki egiten ari dela, eta pozten gara. Horrela neskagazteak hemen lehen bikain aritu dira Etxauriko plaza honetan, eta tira, pozten gara horrela jokatzen ikusteaz, eta horrelako aukerak ere izan behar dituzte, pixkanaka eskarmentua hartzeko, finalen atarian eta jaialdien atarian parte hartzeko aukera hortxe dute, eta tira, poztekoa da. Hainbeste neska, 20 bat neska badira, adoseko pilota eskolan latasan, eta tira, guzti horiek etorkizuna izan dezaten harrobiko lana egitea ezinbestekoa da, eta ados pilota kluba horretan ari dela garbia da, eta pixkanaka mendik urte batzuetara ikusiko dira pilotari gazte guzti horien fruituak, eta badatoz finaleko lau protagonistak aurrena txapeldun ordek eratu diren Maili Barrokal eta Ane Mendiburu deitu dituzte megafoniatik. Javier Konden, Nafarroako pilota federazioko presidenteak eman die trofeoa oroigarria Aneri eta Mailiri alkate andereak Idoia Aritzalak eman dio trofeoa. Eta hortxe, Idoia eta Javier Konderekin batera argazkirako jarri dira, Maili eta Ane Mendiburu, eta orain baita Zapia ere. Horrez lau neskagaztei ere jarri diete, eta finalistantzat ere badituzte beste lau Zapi. Hortxe, ari zaie alkate anderea jartzen, Zapia, Maili eta Aneri txapelketa bikaina egin dute, eta tira. Horkoan ez irabazi, baina maila ona erakutsi eta txapelketa osoan zehar gaur ezin lana biribildu, baina joan daiela txapelketa bikaina osatu dute, zazpian utzi zituzten joan den astean oinatin finalerdian euren aurkariak, eta tira, txapelketa bikaina eginda, hortxe Aleako kaxa eta Lakturaleren produktuak esnekiak hartuta ere. Eta maila bikaina eman da gaurkoan Maili Barrokal Bergararra eta Ane Mendiburu Uartearra, hortxe jarri dira, adoseko beste bi pilotarirekin batera, Maite eta Oianarekin batera argazkirako, eta zorionak benetan biei, gaurkoan maila bikaina eman dute, eta tira, txapela jantziz ezin izan dute biribildu, baina lan hona egin da txapelketa osoan zehar, ruda osoan zehar, gaur ezin izan diote, lan horrikin jarri, baina tira, lan hona egin da, eta badatoz, laster deitu dituzte jada megafoniatik txapeldunak, Jera Iturriaga Leitzarra eta Andrea Aldaregia Latasarra, hauentzat ere lehen bezala Lakturaleren eta Alearen eskutik jasoko dituzten produktuak, aurrena esnekiak Lakturalek emanak, gero baita beste Alearen beste bi kajak ere, eta horren ondoren banatuko dizkiete txapelak eta trofeoak ere badirelako. Hemen txapeldun ordentzako bezala, hortxe argazkia aurrera, Maite eta Oianarekin. Eta Zapia, beste pilotari guzti bezala, alkate anderea jarriko diena, Jerari eta Andreari, hartako Etxauriko herriak ematen dien oroigarri txikia, 22 eta 20 nagusitu zaizkie Andrea eta Jera, Maili Barrokal eta Ane Mendibururi finalean. Oraingoan Javier Konde, Nafarroako Pilota Federazioko presidentea, eta alkate andereak eman dizkie sariak, trofeoak, eta Magnesitas Navarrako Javier Creixels, zuzendari nagusia, Magnesitas Navarrako zuzendari nagusiak, hortxe jantzi berri dizkie txapelak Jerari eta Andreari, alkate anderearekin, Javier Konderekin eta Javier Creixelsekin argazkia txapeldunena, txapeldun ordeak ere ez dira hemendik oso urruti, eta zorionak benetan 8 txapelketa bikaina egin dute, eta
txapelketan parte hartu duzuen 16 ere, baduzu emeritua, herriz herri bilizarete, 60 partidatik gora jokatu dituzu udan eta oraindik ere beste hilabete bat festetako partiduekin eta dira, gero txapelketa luzeari begira jarriko zarete. Bai, hori ja, egia esan eskertzekoa hainbeste partida eukitzia eta hainbeste partida jokatzeko aukera izatia eta bueno, hori Maite eta Jerai eskerrak izan da eta bueno, hoxe, guk guztua. Eta eskuak nola joan dira eskuak? Ba, eskuak ondo. Bai, ondo. Oain eguan okerra jongo ja. Partida karga handia duzu eta behar horrek ere zaildu egingo duzuen eskuak nola izateko aukera eta tira, hortxe 8 finalistak, ordezkariak eta txapeldunak eta txapeldun ordeak argazkirako jarri dira eta ies egin aurretik ea bizkor, emanaldiari amaiera eman aurretik harrapatzen ditugun Jera eta Andrea eta horren ondoren ea nola ematen diogun amaiera gaurko emankizunari. Argazkitxo batzuk aterako dituzte eta gero izango dira hemen Andrea eta Jera garaileak eure galderei erantzuteko prest, txapela lortuta. Eskerrik asko torri izaten da hone urtu izaten guztirik. Egia esan Txabarrun asko sufritu du, espero kanpoan gehiago gozatu izan duzuela. Eta bakarrik eskerrak eman ez, eskerrak eman hau dena posible egiten duen guztirik. Eta batez ere adoseko familiri ez, guk beti esateu ados familia handi bat dela. Hemen mundu guzti kolaboratzen du, goiz etorrega eta denetatik indu, putzuken du. Eskoa pasa, beste batzu txapaztik jarri pegatinak, hau dena posible bada denan lanagatik da. Eta horrek ematen digu gogoa, atzetik datozen pilotari hor denantzat lan iken seitzeko, eta honek denak etorkizun oparo bat izan duzan. Asik eskerrik asko denai, eta urte askoan ikusi dezakegu lako ikuskizun bat. Eta Jerak esan duen horrekin geratzen naiz. Goizetik etorri dira. Goizetik etorri dira ona. Eta goizetik aritu dira hemen pilotari guztiak lanean. Txapa jarri, sopletea ere pasa dute kantxak egoera ona eukizezan eta arrobiko lan guztiak gero neskagazteak ere ikusi ditugu arratsaldeko lehenbiziko partidan ere jokatzen eta gero final handia ikusteko aukera izan dugu eta hori bada klub batek zer egin behar duen hori ere bada arrobiko neskagaztei plaza eman eta aukera eman partida jokatzeko finalen atarietan eta jaialdien atarietan eta hori ere eskartzeko noski adosak egiten duen lan hori. Hori da, gaina finalian ez ezik bestelako jaialdi askotan gura urtetik joka izan due txikiak eta ikustea adosiko pelota eskolan etorkizuna badaola eta hor lan asko ideala egiten. Eta haiei ere ilusioa pizteko ezinbestekoa zaizki halako plazak eta halako aukerak. Hori da, bai. Eta esan beharrekoa da, hemendik urte batzuetara beraiek ikusiko ditugula lanean eta beraiek izango direla hemendik urte batzuetarako izarrak eta tira. Eta gero txapelketako finalean, Jerak eta Andreak irabazi dute txapelketa zenolako finala ikusi dugu oso bizia, luzea, ordu bete eta 5 minutu, ze balorazio finalaren inguruan, Naroa? Hori da, luzia eta parekatua izan da, azkeneko momentura arte inork ez du etxi. Eta tanto politiak izan dira, frontoi berezia izan da, ezker paretik gabe eta koska askokin, eta txapelketa oro harre berezia izan da. Eta udatik ona 19 jaialdi, 18 honen aurretik 16 Ligaxkako partida, beste bi final erdi eta gaurko 19 gaurko azkena gaurkoa finala, eta txapeldunak hortxe ditugu euren trofeoekin eta euren txapelekin gozatzen.
Txapeldun nordeak ere zorionduko ditugu noski, Maili Barrokal eta Ane Mendiburu, txapelketa bikaina egin dute, gaurkoan ez ezik pasaden astean 7 tantotan utzi dituzten oinatin euren aurkariak, eta uda osoan zehar Mailik eta Anek ere lan bikaina egin dute, eta honekin segurtuko gara 22-goiko emaitzaz beraz, bigarren plaza txapelketa honetako finalean irabazle izan direnekin Andrea Aldaregia eta Jere Iturriaga txapeldun 22-20 Maili Barrokal eta Ane Mendiburu menderatu, eta gero besterik ez, eskerrik asko ikusentzuleok Etxauriko plazatik, eta datorren urtean ere hemen plazako finalean ere elkartzeko aukerari daukagun. Eskerrik asko eta hurrengo bater arte, arratsalde on Etxauritik. Que llueve, que llueve.